Hitz bat lanki definitzeko, bueno, galdera zaila da hainbat etortzen dielako burura. Baina minik momentu honetan sentitzen da barrutik irtetzen zaidana da bidelagun, gure bidelagun. Bueno, lankiren ekarpena baloratzeko, Mondragon egiten ekarpenean, lehengo aitortu behar dut ni nezela bat ere neutroa. Ni lanki lanin jako naiz, kooperatibintza zer dan bertan ezin izan ikasten eta nik estima handian dut lanki. Hortik abiatzen den ere ekarpenean balorazio, Balorazio daukionez, lehenengo hitza da esanguratsua. Importantea da. Lanki Mondragonen ekosisteman agente importantea da. Importantea da, gure elementu nuklearretan eragin handia daukalako, Bere ekarpena ikusten dut batetik kantera kooperatiboa sortzen. Urtero 100 pertsona pasatzen dira kooperatibetatik bazkidetza zer den ulertzen, edo organoetako kide zer den ulertzen, edo aditu graduondokoan kooperatibintza zer den sakontzen. Kantera lan hortan ekarpena handi bat egin izan dago, eta bere beste ekarpen esparru da ikerketan. Ikerketa kooperatiben egoera ulertuta, hankak lurrian diala, baina burua altxatzeko gaitasun horrekin, eta aurrera begira ikerketa egiteko gaitasunarekin. Eta ikerketa egiteko gaina kalitatezko ikerketa eta ikerketa aplikatua. Azkenean, Mondragonentzat elikagarri dian hainbat kontzeptu eta hainbat galdera tronkal erantzuten. Lanki aurrera begira, lanki batez ikusten dut Mondragonekin batera ikerlerro berriak irekitzen eta dagoeneko ari gara. Kooperatiba gintza oso autopista zabala da eta orain beste hainbat ikerlerro berri irtetzen dira bidean, Eta bat adibidez, interkooperazioa izan likena, edo Mondragonen inpaktu sozialari buruzkoa, edo gure praktika sozietarioen inguruko ikerlerroak hainbat egon daitezke. Eta batetik ikusten dut, ikerlerro berriak sortzen, ikerlerro berri erantzun ematen. Ikusten du baita, lantalde geroz eta sendoago bat eraikitzen. Guztiaren klabe hortxe dago. Batzutan lantalde sendo aldin bakozu gai dena, gerria eukita bere fokoan leku ezberdinetan jartzen, gaitasun humano horrek posible egiten dau, ikerlerro berria sortu, proiektu berritan sartu eta lantalde intartzen. Eta gero ikusten du baita, momentu zuztot horremeste garatu ez dagoen nazioarteko esparru horretan toki bat izaten. Mondragonek badauka entzute bat, nazioartean, mundu mailan. Gure Mondragon bere txikitasunean erreferente da gauzak beste modu baten egiten dituelako. Eta nahiko nuke eta ikusten dut lanki badaukala hori kontatzeko eta hortaz hausnartzeko leku bat baita nazioartean mailan. Gestio sozialentzat eta esango nuke oroar Mondragonentzat, baina guretzat bereziki lanki ez da hornitzaile bat. Lanki da gurekin batera proiektuak eraikitzen duen lantalde bat. Hortaz, proiektuen diseinutik hasi, kezkak partekatzetik hasi hortik hasten da lan guztia. Eta hortaz, guretzat lanki ezinbesteko baliatu bada, hainbat gauza aurrera eramateko. Nik horrela bizi dut, eta bizi dut gainera guztoz ikusita dagoen gertutasuna, dagoen prestutasuna, dagoen baita malgutasuna gauzei erantzuteko, eta nik hortik esaten dut, lanki gestio sozialentzat dela elementu klabetako bat gure helburuak bete ahal izateko.